Siriondo, Maite Iririn eta Estitxu kantari aintzindariak gogoan kantaldi omenaldiak eskaintzen dituzte besteak beste Naia, Maialen Alfaro eta Maider Bedasagarrek kantarien inguruan beren funtsezko ekarpena argitara eman edute ekimen honen bitartez. Arratsaldeon ikusentzuleok jarraian izango dugu beraien musikaz gozatzeko parada, baina azken aldi honetan Angelu Bokale eta Baionan kebab usainadario, ez dakit usaitzerik duzuen, baina Kasbapek Berlinen egin ohi diren estiloko kebapak ekarri dizkigu eta beraiek ere ezagutuko ditugu, baina lehenik aktualitatea. Iparraldeko radar guztiak estali ditu Koordinazion Rural sindikatuak Macronen gobernuaren aurkako protesta gisa. Europako Batasunaren eta Mercosurren arteko merkataritza akordio berria abenduan sinatu nahi dute eta nekazariak oso haserre daude berriro. Badira urte pare bat Frantziako laborariak kalera eta autobideetara atera izan direla protestan merkataritza librerako akordioaren aurka. Macronek berriki esan du akordio berri honek, egun dagoen moduan, Frantziaren ezetza jasoko lukeela. Eta Frantziako nekazari eta beltzainei exigitzen zaizkien arauberak errespetatzen ez dituzten produktuen importaziorik ez duela onartuko. Baina Koordinazion Rural sindikatuak dio, ez diotela Macroni sinisten eta akordioa sinatzen bukatuko duela uste dute. Horregatik, ekintza hauekin presioa egiten jarraitu nahi dute. Radarrekin hasi, baina beste ekintzekin jarraituko dutela diote. Inputatuta eta atxilotuta dago igandean autoarekin bikotekide ohia harrapatu zuen gizonezkoa. 51 urteko emakumea oso larri dago ospitalean eta homizidio saiakeragatik atxilotu zuten biharamunean autogidaria bikotekide ohia. Indarkeria matxistagatik aurrekariak zituen eta Baionako auzitegiak espetxera bidali du gizonezkoa. Emakumearekin batera honen anaia zegoan, biak oinez. Gizonezkoak autoarekin biak nahitara harrapatu zituen eta ospitalera eraman zituzten larrialdi zerbitzuek, emakumea oso larri. Aitzinetik indarkeria matxistagatik salaketak jarriak zituen gizonaren aurka. Espetxera bidali du orain epaileak behin-behinean. Azken hilabeteetan Baiona inguruan kebab usainadario. Uztai amaieran iritsi zen Kasbab, Angelu, Baiona eta Bokalera, etxeko kebapak eskaintzeko xedearekin. Kasbab da trinko bat, sortu genuen nire lankidearekin, da La Kasbah du kebab, beraz da Kasbab. Aperitifa batean, sortu genuen hori. Duela 20 urte ostatuaria naiz. Eta nire kidearekin, nire laguna. Honetako bat, eta bat batean, azken irailan, pentsatu genuen ideki gauza bat, eta kebabak maite dugu, beraz. Gure asmoa zen kebab onak egiten. Berlinezko modua, pikelsekin, barazki asko, barnean. Maite ditugu kebabak, orokorrean. Eta ez dugu aurkitu gure gazteko kebabak, gazteko moduak beraz, sortu ginen gureak eta gozatzeko eta gure lagunari partekatzeko. Badira haragia ala falafel eta saltzari buruz, askotan saltza zuria hartzen dute eta sortzen dugu saltza bat, refor eta betrab ekin, da saltza arrosa bat, harriza. Astelehen eta ostegunetan Angelun, bizikleta parean, asteazkenetan Bokalen eta ostiraletan Baionan, Legoa Merlan parean, Berlinen egin ohi diren estiloko kebapak dastatzeko parada, baita gisa honetako festetan ere. Aurrez, beraiekin harremanetan jartzen bazarete webgune edo sare sozialen bitarte. Eta Kasbab hau etxeko produktuz bete dadin, lehenik etxean lan egin behar. Alden neurrian lekuko produktu eta mozkinekin. Ez denak
saiatzen gara, baina oraintxe gure haragia da halal. Erosten dugu haragia Saint Espiritun, nire auzoan, eta sarkatzen ari gara barazkiak, hemengo barazkiak ere, eta metroarekin lan egiten dugu, noski, ogia hartzen dugu Tarnosen. Eta jada eusko zorraintzeko aukera ere bai, kalitatezko eta etxeko kebapak jateko aukera beraz, Angelu, Baiona edo Bokalen. Beskoitzen, kantaldia, emaztean eskutik, hiruaintzindari ohoratzeko Lourdes Iriondo, Maite Idirin eta Estitxu. Beskoitzeko erresinularen hilobak, Naia Roblesek, Estitxuren ahotsarekin kantatu alizan ditu, Salvadoren bertsu hauek. Kantaldi omenaldi hauetan, hiru artisten ondarearen zatiak ezagutzeko parada eskaintzen dute, ondoko hitzordua irisarrin izanen da, azaroaren 21ean, orduan ere, Maialen Alfaro eta Patxika Erramuzpe ama alabak entzuteko aukera izanen da. Gazte, naiz gaude konforme, gazte, naiz gaude konforme. Entzura, ezen ere, han kantatzea, behar zuten eman beren hitzak zer ziren, eta hiltzupenak, eta jangotan debekatua, eta hola, Han, baina ala, hemen ere, bertze modu batez, lan berbera izan da ere. Delako eskual kontzientziari buruz, zerbait berezi izan da. Lehengo kantariak dira, maiten diren Lourdes Iriondo, Estitxu eta horiek hori dute piztu peskat eta zinez eta unkigarria. Zure begiek ene maitia, badute bieg lili estia. Dirua bazen kantatzea, baina kantuaren bitartez mezurari ziren. Anitz gauza, kantu berriak ekarri du, anitz gauza berezitazion bat ekarri du, kontzientzia hartzeko. Eskualdun bezala, garaian bazen ere Berzaldean izigarriko represioa. Zure begiek Artistak elgarrekin Lourdes Iriondo, Maite Idirin eta Estitxu ohoratzeko ostiraluntan irisarrin ospitalian arratseko 7 gero martxoaren 8 Iruñan eta Saran apirilaren 4. Jaun andereak bagoaz Estitxurekin izan ontsa gozatu nahi duzuen arte. Una berri da urte guziko, sasoinetan ederrena. Kanporier soiginetan, horroitut nere Euskal Herria.